Leonardo da Vinci. Pentsatzen dut ez dutela saldu beharrik, zergatik dan ederra, zergatik dan ezagutu beharrekoa. Urte asko pasatu ditut Leonardorekin dantzan da, goxatzen da, bere bizitzako hainbeste pasarte, hainbeste une bizitzen, bere barrutik ikusi nahian edo. Leonardo, baditut hor gaina pare bat liburuta askoz gehiago idatziko nituzke, aukerarik badete idatziko ditut berari buruze amaigabea da. Leonardo da eternoa eta gainera, gaur egun, uste dut, leno baino are gehiago, ze urte askotan, jakintza lor ugaritan, zenbat eta gehiago puntu jakin batien, hobesan, zu baldin bazinen matematikaria edo arkitekto edo zer, hobesan urriztea, hori jakintza esitu baten baitan, ez jende asko korrela pasatzen zuen bizitza. Gaur egun ezin da. Gaur egun lan batean zaude eta kaleratzen zaituzte edo aldatzen zea edo gauza bat egiteko ikisi behar dezu Leonardoren moduan. Ez da nahiko gauza bat edo bi edo hiru ikastea. Gustatuko litzaidake aztertzea pixkat nolatan ikasten zuen Leonardo. Nolatan izan zen Leonardo. Txikitatik ikusten da berezitasun bat. Ez beha zan semezazikoa, notario baten semea. Notarioak hasieran ez zuen ezer jakin nahi. Leonardo bizi zen amarekin. Hori izan zania urte askotan izakiekin egizun kontaktu bakarra amarekin 5 bat urte edo emantzitun, eta izadiarekin. Bere familia zan natura, zan harriak, animaliak, landareak, txikitatik berarentzako kanpoan ibiltzea izan zan, beak eukizezaken gauzarik ederrana ze. Ez zuen inok behartu, ez zion inok irakatsi ikasteko modua. Beak bere barrutik ateratzen zitzaiona egin zuen. Eta begiratzen zuen, eta nola begiratzen zuen. Beak ikusten zuen lore bat, hasten aztertzen, sartzen zan bere barruan, lore horrek eramaten zuen txori bat, ikusten zuen alboan, txori baten gana. Eramaten zuen, txori horren egoak ikusten zituen, orduan hasten zan definitu nahian, ulertu nahian, ego horiekin, bere obsesiorik handiena bizitzan, ziur asko izango zan egan, egitea zentzu askotan, baita fisikoan ere. Ezagunak dira, famoso egingo zaizkizue bere egoak, bere hainbat tramankulu egan egiteko, baina egan egin zuen buruarekin eta bihotzarekin, zentzu horretan bai. Bera batez ere izan zen libre, eta askatasun horrekin, askotan aske izateak problemak ekartzen dizkigu, ez dakigu zer egin. Leonardoren kasuan, bere barruak eramaten zuen batera eta bestera, eta ikasten zuen hasieran izadiarekin, gero osaba kutxun bat eduki zuen Francesco, arekin ere ikasi zuen goxatzen gehiago animaliak, eta gero herriko jendearekin egoten zen asko, beha etzan bat ere lagun, liburuen laguna edo... liburuen laguna baino, ez hitzaizkion bat ere gustatzen, liburuei buruzko eztabaida antzuak esaten zuen, bera, teoria eta mundu hemen dago ikutzeko, usaintzeko, dastatzeko, eta askoz gehiago ateratzen zuen jendearen gandik. Herriko artisagoak, nekazariak, beti biltzen zen, ateratzen, gauza txikiak ustez, ez amoldeak, ez aera zaharrak, hitz jokoak asko gustatzen zitzaizkon historiotsuak, historia xeleoreak, txisteak. Leonardo bertsolaria. Uste dut italieraz dela verso improvisatori, bertsolaria ere bazan. Oso ona, Leonardo uste etzala txarra zertan, zerbaiten sukaldari festak antolatzen zituen, eta gero jakina bere alor ezagunak, margolari, eskultore, arkitekto eta bar. Bereziki egiten zuena zen bere begiez begiratu. Ze erresa ematen duen horrek. Ez dugu egiten, normalia. Ez dugu egiten, ze ez gara konturatzen gure begiak baldintzatuta daude. Zer esaten ditugun, gure kulturak zer esaten digun, besteek zer esaten diguten, lagunek batzutan edo beste batzuen begiez. Beitzen, ohituta gaude, ez gara konturatzen. Leonardok egiten zuen bere baitatik erabat txikitatik ez zeukan beste inorria, bere ama, gero bere osaba baino, orduan ikasi zuen konfiantza hartzen bere barruarekin. Hori egingo bagenu, ausartu ikusten gure benetako begiekin. Iriki, garbitu, gainontzeko, begirada arrotzak, eta saiatu gaitezen geure begiekin ikusten. Bera saiatzen zen, bere bizitza zen edertasunaren bila, etengabea. Beak esaten zuen oso zaldi polikian. Edertasuna ikusten ez duenak ez du merezi. Edertasuna hor dago. Esaten badezu ez dagoela, zure errua da. Ez bizitzak ez du merezi, bizitza tristea da, bizitza gogorra izan daiteke. Segurunez gogorra behar du, baina ederra ere bada. Eta Leonardoren begiekin ikusi ezkeo, edertasun hori ikusten da, goxatzen da, betetzen zaitu. Kontatzen da, adibidez, behin baino gehiagotan Leonardo gaixo zegoela,
eta halako batean saiatzen zen guten pasiren unbaitea eta deskubritzen zuenean paisaia eder bat, animali zoragarri bat, jata sendatu egiten zen. Edertasunaren poterean jarraitu beharko genukeen, ikasi barneratu geuretu beharko genukeen pertsona izan zala Leonardo da Vinci. Erabat, kontatzen du txikitan bere lehen oroitzapena edo, aipatzen duena da, txikia zala, bere zehaskan edo, beak gogoratzen du nola etorri zitzaion miru bat da belatzaren antzekoa edo, eta harraparia. Eta mokoarekin, mokoka edo, eman omen zion Espainetan. Eta berak ez omen zuen beldurrik sentitu. Ze berak bazekin mezu bat zala, laguna zuela. Eta bere barruan, ulertu zuena izan zen, egunen baten egan egingo dezu, zure tontorrera iritsiko zea, eta iritsi zen. Beraz, ea lortzen dugun ikastea, nola egiten zuen egan Leonardo, ea lortzen dugun guk horrela egitea.